Oraina hankaz gora jarri zaigu pandemiarekin, eta ezohiko egoera berezi honetara ohitzeko ahalegin gogorra egin dugu. Eutsi diogu euskara eskolei, erabilera planei, zein praktika egitasmoei besteak beste, eta urrutitik, etxeetan zein enpresetan, milaka lagunek erakutsi digute euskaraz bizitzen jarraitzeko gogo bizia dutela. Horrek indarra handia eman digunez, guk hortaz, hurrengo urratsetan pentsatzen ari gara buru belarri. Laster, euskaltegiak zabaltzen hasiko gara. Eta udako zein hurrengo ikasturteko eskaintza zehatzagoa jendarteratzen hasiko gara. Gogotsu gaude, etorkizuna marrazteko. Gure betiko ardura izan da jakitea zertan lagun dezakegun ahalik eta erraztasun eta aukera gehien denek izan dezaten. Euskaraz bizitzeko gogo hori izanik, euskara ikastea, praktikatzea eta normalizazio bidean jartzea eskubide izan dadin. Argi ikusi dugu, azken urteotan, eragileen arteko saretzea zein administrazioekiko elkarlana inoiz baino beharrezkoagoak direla. Eta eka noski prest dago bide horretan ahalegina handitzeko. Bide horretan, elkar zaintzea ezinbestekoa den garaian, azpimarratu nahi dugu, ezinbestekoa izango dela euskararen aldeko urrats eraginkorrak ematea. Euskaraz bizitzeko gogoa eta eskubidea zaintzeko eta bermatzeko. Horregatik, geroa euskaratik pentsatu eta eraiki behar dugu, elkar hartuz eta elkar zainduz.